Egunon guztioi, espero dut ongi zaretela, egun berezia dugu gaurkoa, korrika bukatzen baita eta Baionan gainera, horregatik Hipolit eta biok etorri gara Balazerran polit bat filmatzera zuentzat. Egunon, nortz zaitugu? Benat, Uztarritze. Nola bizi izan duzu aurtengo korrika? Ongi. Kilometro asko benat? Zuta iniz ba, ez da, eta ez departamentura, eta gero zure hau txoa. Profitatu honen ere azken kilometroak egia eta dena. Hautsi nuen, baina orai potzeka. Artu honen azken taroak, piskat berotura, baina zauk ongi rekuperatu dut. Nor zara zu? Ainara jo, senperekoa eta etxepareko ikasle bat naiz. Eta nola bizi izan duzu aurtengo korrika? Biziki ongi, bikaina zen, zinez giroa iniz bazen. Ni joan naiz beraz Irunera eta Baionan bukatu dut ere. Deitzen ez Txiele, Non bizi zara? Belgikan mementuko. Gineiz efresh korrikaren bukaeraren zat Belgikatik. Ez dut hainez parte hartu, baina bukaeran hor nintzat. Jalin eta Gopegi Arabatik. Aimar eta Tuteratik. Egia esan egon gara toki askotan korrika egiten. Egon ginen hasieran, ere Irun pasagai noen, muga. Eta hori zubia. Eta gaur amaieran ere egon git, así que pozik. Kilometro asko egin dituzue? Toki askotan, baina ez asko. Bueno, bizkat bai, toki askotan. Bukatzeko Ipar Euskal Herriko herrian dienan, Baionan, sortegia ere eta kasik Ipar Euskal Herriko jende guztei ere, kaiteko korka heldu eta kaiteko festa bat, heldu herriko gaztera Baiona barnean. Ander eta Gazteiztik. Bizizau nahiko gustora ginen Gazteizen korrikan eta gaur gustora apur bat juerga eta gustora, bai. Txiko ditugu Baionako perra guztiak gutxienez, disfrutatzea eta ondo basatzea. Eixo, nik naia, eta ni irati, Gazteizkoak. Busa badakagu bere ordutegian, baina bakanu nahi kontzertuak ikustia eta disfrutatzea eta hortako hemenago. Oian arramendi etzenez. Festa pixkat? Baut trena zazpitan, eta ikusiko ea falta. Tatzen dudan edo ikusiko. Hor, Siberuz laizter eta berba afterra ere zizpa gaztetxean. Egin dut pixkat txanda bat ere sekuritatea plaza batxan. Izan dira pogo txiki batzuk, zetkinekin, ala ere ongi pasa da. Gaur misio spezial bat badut, sekuritatearen zat, merkatu plazan, zaintzeko nola pasatzen den, jendeekin hitz egiteko eta dena ongi doala ikusteko. Zer da zuentzat korrika? Borroka oso handi baten ilusioa. Oso zabala da, oso anitza, edo zeinek hartu dezake parte, herri txiki pila bat igarotzen ditu, eta nire ustez balio asko barne biltzen ditu korrikak. Korrika da simbolo bat, niretzat da txikitatik egiten dugun gauza bat, familiarekin. Korrika da kirola, baina da ere elkartzea lagunekin eta denekin. Netzako euskara hola defenditzea gauza garrantzitsua da, ez da egunero bizitzen eta netzat hunkigarria. Euskara defenditzea lehenik eta behin, gure beharrak eta gu gai izenea hori defendatzea. Askik Euskaldun guztiak sortu gira korrikarekin, da arro izatea Euskaraz bitzatzea. Arro herri zaude benat? Arro herri korrika, bai.